Hemen zenbat ardi eukizen duzu? Hemen 200 ardi saldute junitzen. Hau Santa Juniko mendiz hau eukitzen eban errentan, oneri errizeri hartute. Hori subasta goite zalden, da nik subastan neukartzen eban. Ze orduan beba 200 ardi horra botetan itun, da 200 ardi geitiko leku bizan. Da horra botetan eban, da horrek saldu nitun, etorri zan Urkiolatik Ameriketan izendako pastore bat, Urkiolan kursan, eta etorri zan da berak erosiko estazela. Da erosen nintzen zan, edo saldu nintzen zan da, baina kondezinoi hori mendizistiko berentzako eta baiet. Da nik erosik... Bertora etorri zan bera? Bai, bera bertora, ardezek erosik. Bizizaten be bai? Bai, bizizaten hor basarri bet, hemen goizerri urdei goikute beku da zor basarri bi, da urdei bekuen euen. Da hortik maneketaban hori mendiz horik emitxe biltzizan bai. Harik eta ni Australiatik etorri hartin emitxe biltzizan. Gogan dago zen batean saldu zen duzen? Ardezek, bai, saldu 500 pesta. Bakotxa? Bakotxa. Bueno, bai. Diru izan, oza? Bai, dirue. Baina gero, hori 65. Da gero handik, han 7 urtein jetorri, eta gero 1000 peseta, bale joan Ardezek. Da 1000 pesetan, Bikotxo? bai, 1000 pesetan 300 ardi erosen itun, segidun. Ze hango bierra, Hango bierra. Gaur egun zen batean dago ardi esatu bat dago? Gaur egunien esan daigun, €1, por ejemplo, normala €1, berrogei, hor holan, oingo eurutan. Baina nik erosen eban nien, 1000 pesetan erosen itun, horrek 300 lehen erosen itun, baina gero urtetik gora jutezan, beti gora. Da urtetik urtera gora, bilotza eta dana joien gora, eta Ardezek handik 10 urtera 10.000 pesta balizu zitun. Eta urte ban, gehien karuen nik ezautu gotana 20.000 pesta. Elek izan erosi zitun emitxe Santa Maine esatezakon pastore batek, elek izan, Ardezek eta 20.000 pesta pausitun. Baina handik horuzkorik ez dut entzun. Orduan bez da oin bez. Bilotza orduan saltze zan, Hemen bilotza orduan karnazeruk, danin eusan, da lekiton, por ejemplo, boste karnazeru eusan, bakotxak aztine dozen erdi bete euri bierri zete ben. Da horre zeruti baino enoan egiten, markinen bebai, danin euen mataderue, da danin eskatze ben, eskatze ben ari erun. Bilotza errez saltze zan orduan errez.